Eta ja gero, el punto culminante, metodologia da garrantzitsuena, ez da, prozeso bera, eta ja, el punto culminante da ja, asamblea orokorrak, astero egiten zen, asamblea orokorra, San Francisco elizan, hor, milaka, batzen ginen, amonak, umea, jente guztia. Eta hor, greba egunean, goizetik ja izen zen oso berezia, oso. Ja, benetako tiroak egon ziren, benetako tiroak. Entonces, arratsaldeko asambladara, jente asko joan ginen, egun oso polita egon zen, egoeraldi aldetik, eta joan ginen jente asko, denbora ordua baino lehenago, Elizarantza, egon ginen. Eta bueno, polizia heldu zen, eta ikusi gendunean polizia eta joera, dano sartu ginen Elizara. Komisiones representativas adibidez, ez ziren Elizara sartu, porque batuta zeuden. Asamblea orokorra egin baino honen batzen ziren. Gero informatzeko, fabrika bakoitzaren egoera, eta hori da. Eta jazta, hor sartu ginen, milaka pertsona egon ginen, gutxiago, beste batzuetan gutxiago, porque jentean, esaten dizut, esan normala izan eguna, goizetik ja ikusten zen, que iba a haber más que palabras, eta umeak adibidez, persona nagusiak, beziren etorri, baina jente asko barrura sartu ginen, eta ja hor barruan, hasi ziren tiroak, eta gases lakrimogenos, eta bostilketa, eta tiroak. Eta ni hor ikasi nuen, benetan hori, poterea zer den, ez da? Eta, porque gu asambladak egiten genuen, besterik ez, eta manifak, eta besterik ez. Eta hasi ginen pentsatzen, porque asamblea ziren eskolak, benetako eskolak. Hasi ginen pentsatzen, ez da. Eta hasi ginen gure indarra deskubritzen, geneukan indarra deskubritzen. Eta ze poteretsuan ginen kalean. Hori jentea sentitu zuen, baina hori arro, ez da, sentitzen zara arro. Eta batez ere, jente bat, inoiz bere agoa zabaldu ez duena, sentitzen da arro. Eta ni hor ikusi nuen, noraino diran kapasak, potere ezberdinak, bai Elizak sartuta, noraino diran kapasak, euren helburuak lortzeko, zer egiteko diren kapasak, ez da? Hori ja betirako ikasi nuen, betirako. Horregaitik inespiratzen. Horregaitik.